guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Guretzat, ohore eta era berean erantzukizun handia da gaur hemen zuekin egotea. Izan ere, 8.000 ikasle, 100 irakasle eta dozenaka langile pasatu diren erakunde honen ordezkariak izatea tokatu zaigu, baina argi dugu Jose Mari Iparragirretik pasatako guztiak zaretela benetazko protagonistak. Egun on guztioi. Benetan esango dizuet, esan zienen hona etorri barnitzela, pentsa nuela goindala 35 urte iaia institutuan izan ditzenen, ez nukela bainez pentsatuko olako ekitaldi baten da, olako ospakizun baten tokako zaititela hona etorri eta zuen horren hitzeitea ez. Zion nago, ni ez nuela sinistuko eta hemen ikusten dituten irakasle batzuk ere ez da ez. Eguerdi on guztioi eta lehenik eta behin zorionak benetan zinez eta bihotzez proiektu hau 50 urteetan zehar iraun izatea egin eta ahalbidetu dezuten guztioi. Leheno komentatu izan dan bezala, alde batetik ane bai, guzti proiektu honen buru izan zeatenok, gaina zuen erantzukizun hauetan eta sartu berritan aukera izan nuen zuekin konpartitzeko, zuekin esateko, zuekin etortzen zitzaizuen proiektu honen enbergadura handi honek zer suposatzuen nerekin konpartitzeagatik, eta ni badakit urduritasun puntu oso altu bat zeneko atela, ezin jakinda maila emango zenuten. Eta nik uste dut bai gaur lehenengo ekitaldi honekin eta ja jorratzen nahi izaten ekitaldi guzti horiekin, nik uste dut maila gainezka egin dezuela eta zuek zatela, azken finean buru, proiektu guzti honen egitura egin izan dezutena eta talde guzti horien pixkat arduradun eta ordezkari, eta horregatik zorionak, benetan eta zinez. Orain, Kristina Uriarte, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak hitzak ere luzatuko dizkigu. Aurrera, Kristina. Ikastetxe baten urteurrena beti da berezia, hezkuntza komunitate osatzen duzunentzako. Hau zuen eguna da. Horregatik, eskertzen dizuet bereziki egin didazuen gonbitea. Bistan dago, instituto honek duen garrantzia inguru guzti honetan. Urretxu, Zumarraga eta inguruko beste herri batzuetako gazte askoren formakuntzaz arduratzen den zentroa zarete. Belaunaldi askoren formakuntzaz arduratzen den zentroa. Eta askoren formakuntzaren testigo izan zarete. Erreferente bat familia askorentzat eta urte askoan zehar. Gaur egun ere, askok eta askok zuengan jarri dute konfidantza. Euren semea alabiei ere ibilbide horretan lagun dezaile zuen. Ez da erronka makala. Baina erronka hori aurrera ateratzeko gai zaretela erakutsi duzu da. Bestela, ezin da ulertu urte horren hau. Kaixo guztioi. 80ko hamarkada. Afganistanen gerran zebiltzan. Eta bazterran hasten bazeintzuk. Ohikoak, Errusia eta Estatu Batuak beti bezala. Juan Pablo Bigarrenak, Aitzasantuak, San Pedro plazan, atentatua izan zuen. Argentina berriz, Malvina uharteak inbaditu zituen. Txernobilen, zorigaiz nuklearra gertatu zen. Berlinen bertako harresia birrindu zuten. IESA kasuaren inguruko lehenengo testigantzak orduan txe izan ziren. Madrilen, diputatuen kongresuan hutsegindako estatu kolpea. Tejerok esandako, ¡quieto todo el mundo! Edo, todo el mundo a suelo! Esaldiak ezagunak egin ziren. Kiroletan, txirrinduan, Inol, Delgado, Fiñón, Lemon, Roche, Kelly, Herrera, Moser, Lagia, Arroyo, Lejarreta, Gorospe, eta Urretxuko Jose Mari Jurrebaso, Espainiako etapa bat irabazi zuena. Futbolean, Clementeren ardurapean, Atletiken besteak beste, Zubizarreta, De La Fuente, Argote, Dani, Patxi Salinas, Goikotxea eta Abar. Errealen, Ormaetxearen agindutara beste futbolari mitiko haiek. Arkonada, López Zufarte, Alonso Satrus, Zamora, Diego Idigoraz, eta abar luzea, Zumarragako eraz barne. Eta geroago beste Zumarragako gazteura, Juan Mari Mujika Musti.
Urretxun, hamarkada hartan, jende asko eta asko asteburuetan, kuadrilakoekin orduko dantzalekuetan ibiltzen zen Tiffany's edo New Tiffen eta Goldenen. Astegunean batzuk nekolalde igo eta errege bidetik zijoazen bezala geu, Mundo Mejor auzoko aldapa igoz aritzen ginen. Mundo Mejorretik paradisura? Ba ez, desagertutako paraiso taberna, han berago baitzegoen sekundino esnaola kalean. Gu bezalako nerabeek infernua zela pentsatzen zuten, Mundo Mejorretik aratago zegoen terra inkognita hura. Liburuak, irakasleak, azterketak, kontrolak. Geu nerabe askok bezala ikasteko behar mina sentitu baino, mintzatzeko, elkartzeko eta batez ere barruan sentitutakoa elkarrekin partekatzeko irrikitan gende. Izan ere, ikusten genuen matematikako irakaslea notak esate zituenean, garai hartan puripurian zen thrillerren doinua entzuten hasten ginen gure tripetan. Michael Jackson zombi gisa eraldatzen ari zen moduan, mateko irakaslea hala ikusten genuen notak esaten zituenean. Eta bitxia zen kontua. Izan ere, halakoetan, thrillerrek ingelesez suspensea esan nahi batzuen. Geuk suspensearen baitan beste hitz baten oihartzuna entzun genezaken. Suspensua, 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 suspensua. Eta Jacksonen bideoaren azkenean entzuten zen irakaslearen barre beldurgarria zabaltzen gelan zen gure baitan. Tira, suspensoak edo gainditutakoak, bai. Gustoko irakasgaiak edo ez horren gustukoak. Adibidez, historian irakaslea Alemaniaren edo Italiaren bateratzeaz aritzen zenean, neure baitan nion gu bezalako adolescente batzu bateratzeko eta gelan txukun jarduteko kapaza nola zen irakaslea. Izan ere, Garibaldik eta Bismarrek 19. mendean Italiaren eta Alemaniaren bateratzean egingo ote zuten halakorik. Jolas ordua iristen ari zela konturatzean, Europen kantu hura irudikatzen genuen, Final Countdown. Kantua xuxurlatu eta 5, 4, 3, 2, 1, 0. Esan orduko kalera gindua zen ziztu bizian, Espidi González bezala. Inozentziok eta Jesusek orduko eskola zainek bazuten lanik gurekin. Hartzainen antzera ibili behar baitzuten hartaldea baretzen. Bejonde izuela eta eskerra zuoi. Kanpoan gogoratzen de garai batean, furgoneta bat etortzen zala bokadilloak saltzera, eta han jartzen ginen furgonetaren inguruan. Tortillakoa edo irugiarrekoa jateko asmoz. Baina, geuk ere, han, ikasketa bideirako diru ateratzeko bidea ikusi genuen. 25 pestatan, orduan ezpaitzegoen eurorik. Pamplona txorizozko otarteko amai batzuetan jarriz, Iparragirre zion bezala traperoarenak egiten ibiltzen ginen bokadilloak saltzen. Atera, atera, txamponak atera, geu saltzen ditugu, otartekoak, apartak direnak, txorizozkoak, 25 pestatan gaur zuontzat. Eta bai, hala, otarteko karroa egunero salduz lortu genuen Benalmadenara joateko dirua. Fisika eta kimika eginez, Newtonen legea, taula periodikoa eta bestelakoak ikasten genituen. Eta latinen, rosa deklinatzen ikasi genuen, eta dominus, eta templum, eta exercitus, eta res. Eta amo aditza jokatzen genuen neskei begira. Eta lego, etengabe irakurriz eta irakurriz. Eta audioa sarri orduko rock taldeetan arreta jarriz. Baldin bada, kortatu, potatu, itoitz, ertzainak, rip, lapolla, jotakie. Eta soinketan jauzi zaldi edo potroan salto eginez. Edo pinoan arituz, edo ormabarretan. Eta irakasgai batean, eta gero bestean ikasiz, handik eta hemendik gure jakintza areagotzen joan zen, ikasten genuen,
solasten ginen, arazoak izaten genituen baita ere notetan, baina bide egiten genuen. Bai, bide. Etxetik eskolara, eskolatik partikularrera, partikularretik etxera. Eta honako sarri gertatuz. Irakasleak esan du, biziro egoki, azterketan behar dela guztia erabaki, asteburua etxean, oizein desegoki, ikasi beharrekoa, aiden abaneki. Baina beste hauek ere bai, irimo gaina bera harturik, hanbeherako eskola, eta zuloan urretxor dago, eta ezbera edo nola. Euskal jaietan hango festetan, dantzan alaitasunean, aizerreguna pasaditugun, urretxuarren artean. Bai, festa zenean festa, lana zenean lana, eta garaian garaiko ikasle, irakasle, gurasoen ekarpenez, eraikin hura hasiz eta ekinez, eta ezinetik aleginduz eta ardurak hartuz. Lehen irakasle zirena jubilatuz, eta lehen ikasle zirenak irakasle bihurtuz, eta ikasle izan ziren asko guraso eginez, zikloak amaitu eta berritzen diren bezala, biziak aurrera egiten jarraitu zuen. Eta hala gertatu da. 50 urte luze eta oparutsu egitea. Ba ez da txantxetakoa egin duzuena. Eta jakina, arrazoi asko dituzue gustora egoteko. Ba, zorionak, Jose Mari Iparragirre Institutua, zinez, zorionak ere ekitaldio prestatzen ari zareten antolatzaile guztiei, zorionak joan zineten guztioi, bai, zuok ere gogoan zaituztegu, ba, hemen baitzaudete gurekin. Eta zorionak festa honetan elkarrekin topo eta topa egin nahi duzuen denoi. Elkarri ederrena opatzeko aukera izan dezazuela. Eta Mikel Aboak, Salvadorren bersoak hartuta abestuko zuen bezala, iragan egun batez, larun bat batean, jendeak ospatzen zuen, humore honean, urrezko eztei batzuk, atsegin betean, institutoa xede, taren horean, labeagako areton, baren ederrean, lararararara, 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 berrogeita hamar urte. Zorionak, Andoni, irakurtaldi bikaina. Poliki, bagoaz aurrera. Oraingo honetan, urte luzetan zehar, institutuaren parte nahitaezko izan direnen txanda izango da. Hau da, irakasle eta langileena. Profesora del instituto, desde los primeros años del mismo, en el que desarrolló toda su carrera profesional. Profesora del instituto desde los primeros años del mismo. Desarrolló toda su carrera profesional. Son muchos los alumnos que la recuerdan por haber realizado un herbario o por ayudarles a entender la cristalografía utilizando sus joyas. Seguimos adelante. Inocencio Fuentelsan, atezaina, institutuko erreferentea. Características de Inocencio, según nos han apuntado, eran el orden, el respeto, la disciplina, pero todos los que tratamos con él sabíamos que en cuanto le rascábamos era un pedazo de pan.
dispuesto a ayudarnos en lo que sea. Jarraitzen dugu. Koro Badiola, fisikikimikako irakaslea. Profesora del instituto. De los primeros años del mismo en el que desarrolló toda su carrera profesional. Seguimos con un profesor que no va a poder recoger el premio, ya que tenía un compromiso, pero no podemos olvidarnos de Antonio Ayón, profesor de Historia, procedente de Málaga, que comenzó su andadura en el instituto en la década de los 70 y donde ha continuado hasta la jubilación. Recoge de su parte, va a recibir de su parte el homenaje Carmen Garay, quien fuera la mujer de Javier Pérez, compañero de trabajo de Antonio Ayón. Así que el trabajo tiene, el aplauso tiene carácter doble. Seguimos. Jose Manuel Oiarbide, matematikako irakaslea. Azken egunera arte oso gustura etorri izan lanera, eta zaizkio bere talde guztien argazkia falta. Rosa Rodríguez, liburutegiko arduraduna. Liburuak beti txukun-txukun eta liburutegitik pasatzen ziren ikasle eta irakasle guztiei laguntzea zen bere helburua. Juani de Miguel, idazkaria. Institutoa jaio zenetik duela 3 urte arte izan dugu bertan. Bera da, dudarik gabe, bertan gertatutako aldaketa guztien lekuko. Ha sido un referente y una persona muy cercana a todos los profesores, alumnos y demás profesores que han pasado por el instituto. Julio Martín, gaztelania eta literaturako irakaslea. Julio, para muchas generaciones, sobre todo de los de mi edad, fue el dire del INSTI, ese hueso con el que teníamos que tratar cuando había algún problema o alguna cosa desagradable, pero también una persona con la que en cuanto rascábamos un poquito nos dábamos cuenta de que era mucho más abierto y mucho más progresista de lo que parecía. Hilario García, biologiako irakaslea. Hilario bere zientziareko grina eta interesa transmitu zituen ikasleengan. Manu Albizu, heziketa fisikoko irakaslea. Ai, barkatu. Manu Albizu, heziketa fisikoko irakaslea. Manu, onartu behar dut, nahi gutxien gustatzen zitzaidan asignaturaz arduratzen zala, baina nahi eta nahi ez, hori tokatzen zitzaigun ereitea institutuan, heziketa fisikoa.
Mila García, euskerazko irakaslea. Mila askotan izan da dinezamatzeie, izandako ikasle eta irakasleen artean. Eta bukatzeko, Arantxa Fernandez, gizarteko irakaslea. Arantxa, oiuek erakusten dutenez, irakasleaz gain, amatxo bat izan da ikasleentzako, beti bere babesa eskaintzean. Musika irakaslea ere izan zen, eta oso ezagunak ziren bere ikasleekin antolatutako playbacak. Like that.